Bueno, entzun gaituzuek, momentuan, eta orain bagoaz lanea, sukaldea, zer ote da gaurko sorpresa. Pasen. Bueno, ikusten duzu. Ikusten da, guk ikusi, urdaiazpikoa. Bai, urdaiazpikoa. Hori da. Oso ikan gainea, hasi gabe. Ez balin bazeate egon solana lauen, sartzezea eta eskubian daukazu, bueno... Zintzilikatuta. Zintzilikatuta. Hori da. Así que gure produktu pixka bat berezia... Izarra. Hori da. Bai. Orduan, ikusten duzun bezala, oso ekarriet, oaindikan ezin da jan. Oaindikan ezin da jan, nola hori? Oaindikan ezin da jan, garbitu inbar da, eta erakutsiko izut, nola... Bai, hoi, erakutsiko izuen, nola hasten gendeun, zenbat egunetan zehar gastatzen dugu... Hori lanen kontuare izango da, ez? Bai. Hori da. Gaurko osagai printzipala ikusten dut urdaiazpikoa izango dela, baina hala eta guztiz ere, osagaiak esango izkizuet. Tomatea, ogia eta urdaiazpikoa. Bueno, orduan lehen esan deten bezala, prozesua oso erresa da. Egiten dugu hemen korte txiki bat. Kurioso. Ondo, emakumia hau mozten ikustia, ez da? Bai. Gizonezkoak eta horre esaten dira. Beti ia gizonak, bai. Hori da. Gaurko honetan emakumea. Claro, bai. Bueno, ni normalen ikusten dezuen bezala, normalen kortadore profesional bat balin badau, normalen urdaiazpikoa garbituta dauka, eta hori dena. Gu nola ez deu, egun baten urdaiazpikoa saltzen. Saltzen orduan pixkanaka kentzen duzu? Bai, normalean astean urdaiazpiko bat eta pixka gehiago saltzen dugu, juten naiz garbitzen pixkanaka. Orduan, bi korte ematen dizkiot, horrela, kentzeko pixka bat, eta guain ja, goiko partea. Kutsillo zorro egin da, ondo prestatuta da. Bai, ondo prestatuta egon bar dute, zeatik bestela, asko moztezea eta, bueno... Hori da, aberi egiteko arriskua. Orduan aurrena hau denoak kentzen dugu. Bai, hori da. Aizu, eta eskontzetan izaten altzea zu, urdaiazpiko ebakitzen, jende aurrean horrela. Bueno, eskonte, ez naiz egon baino, luntxetan, baina frontoien, hori da. Bai, tokatu zitzaigun pixka bat horregatik zatikan jendea, bueno, oain dela, ez dakit igual, 6 bat urte, jendea eskatzen hasi zan, kortadoreak egotea, eta orduan gu, Robertok proposatu zigun, kurtso bat ematea. Orduan etorri zan... Bai, bertako langileak prestatzea, ez da? Bai, etorri zan Jose Mari Barriola, ezaguna da kortadore bezala, eta kurtso bat eman zigun. Orduan... Eta gero praktikak egin da, Bai, hau ikasten da ikusten bakarrik ez. Robertak entzaten zuen, hasieran nitzala la más rápida, zatika. Azkarrena, ez da? Hombre, azkarrena, lodi amozten orduan bakizu, baina, bueno, ikasten da pixkanaka egiten. Ikustezu nola juten, eta, klaro, hau itxura, kaletikan sartzen balin batzea, itxura oso garbia dauka. Eta nola ez, solanan gelditu, pixkat... Claro, urdaiazpiko. Zati bat beste... Han, ordaindu eta kalea, ez da? Bai. Hori da. Bueno, esan behar dizut, ikusten duzun grasa hori hau mindua izaten da, eta hobeto da kentzea, zatikan. Hoi, dainatu iten du lontxa guztia. Pixka bat balin badauka, baino kendu, bestela zaporea oso txarra da. Bai, zati honare ez da ondo zaporeatzen, ez da? Ez, horregatik, ondo garbitu. Ikuste zuzen kilo kentzen dira. Asko horregatik izaten da garestia. Bai. Bueno, hemen bai, pixka garbituko dugu. Hori da. Oso esan. Zainitzen pentsatzen ikuste dut horri izena, Karrasko eta zuk beti etxe berdinakin egiten dezu lana? Bai, Karraskokin. Beti danik, frontoien Roberto harremanak dauzka Karrasko familiakin, eta beti izan gara beraiekin, bai. Bueno, ez dakit, Jon egon zan denboraldi, ez? Hori da, bai, Gabonetan hornitzaileak etorri zian, eta, bueno, esan genuen aukera baitare, urdaiazpikoa dastatzeko, eta ikusten dutenez berdin ezan, Karrasko. Karrasko, ez? Hori da, bai, hemen digorantzia bialtzen dizkogu. Bai. Joni, Marduri, ez da? Marduri, bai. Hori da, bai. Bueno, orduan ja, garbituta daukagu, ikusten duzuen bezala, eta
Eta bain ja razioa moztuko dugu. Hori da. Gure razioa normalen gutxi gora behera 80 gramukoa da. Baina nola, razioa hori bai. Bai, Pertsoneko, bien artean, bai. Bai, normalen ateatzen duen razioa. Gero bai pintxok egiten ditugu eta razio erdiak. Normalean ogiakin ateratzen dugu, tostatu pixkat edo tostatu gabe eta oliokin. Bai eukitzen dugu tomatea, baina nola gauza asko dauzkagu saltza diferente salmorejoa eta hori dena, normalen jendea eskatzea dauka. Gau geratzen du, tomate pixkatekin, horrela, ez da? Bueno, eta orduan ja, oain, moztea. Bai. Gari batian lodi ebakiko zenuen, baina ikasi zu fintzen, ez da? Bai, gainea, segun, garrantzitsua da labana ondo moztea. Bai, zorrotza egitzia. Bai, oso. Bai. Eta igual oso zu ebakitzen zenbat denbora tardatzen zu? Ordu bat eta pixka gehiago. Deskantzo pixkatekin. Bai. Bai, hasieran, ikuste zaio hemen nola daukan. Bai, beta, bai hori da. Nik gaizkitet, baina probatu behar da beti. Bai, nik probatu behar da. Bale. Asterakoan beti. Hori da. Mozten duen pertsonak lehen da biziko zatia... Hombre, tori, a ber... Bai, bino zuzea mozten duenak, hori da. A ber nola dagoen, zati batzutan igual gatzatuta dagoen, eta bueno... Naguna dago. Zema gustatzen zago, eguten gehan koktelak eta konbidapena danian, aurkezpen bat, eta ikusten duen nian, urte izpikoa ebakitzen zuzenian, hori da. Bezke ematen du, bai. Baita ere ematen dio organizatzailea, organizatzen den festa horreire, olako kategorizko emanaldia, ez? Eta, gero hortxen bat bestien atzetikan zaioten geha, noiz tokatuko urte izpiko jateko momentori, ez da? Bueno, normalen, luntxak eukitzen dugunean, kola beti da urde azpiko dagoen, zatikan bakizu, hau kroketa bezalaz dira. Beti ez da oso beran. Hori da, arrazoen nahi. Nik eolako luntxetan, gogokoena, bai kroketa eta urdai espikoa. Bueno, plater osoa moztuko dugu, gero zu probatzeko eta ekipora. Gaurko honetan ekipoak gogoratzen geha, eta danontzat izango da urdai espikoa. Hori da. Bueno, garrantzitsua da bai, zuzena jutea beti, zatikan gehienetak egiten du eta jakitea nun da honez zurra edo nunez. Hemen normalen dauka bat horrela eta hemen kaderako ezurra dauka, batzutan normalen kendu ite zaio eta horrela garbi-garbia daukazu. Bai, hori kendu egiten zaio, baina zu ja kenduta ekartzen dizue, o zeu dakazu habilidadia baita ere? Bueno, nik kentzeko badakit, baina netzako, ez dakitan neska naizen edo ez, asko nekatzen ez. Energia asko galtzen da, ez da, talparikan energia galtzeko ez gaude. Orduan, eskatzen zaio Jon Marduri, eta esaten zaio, ekarri dezu urde espikoa, ezurrak enduta. Baina nik, bai ekasi nun ezurrakin, eta nahi igual zait ezurrakin zatikan, oso errez da. Etxean egiten balin badezu urdei azpikokin, hobeto da ezurra aukitzea. Zatikan, hau dena liberatu buta balin badao, oxidatzen hasten da, zatikan hemen, klaro. Horrela, horrek beak eultzitzen dio, ez? Bere grasako ipiekin horrela, mantentzen du egunetan hobeto, ez da? Hori da, esan dezu guren lantalientzako aizeala baitare platera prestatzen, baina zuk ere zure lantariai eskerrak, agurtu nahi izan ezkeo, aprobetxa momentua. Bai, solanan, leirei, beste leirei, bidiala eta aitzi, Xabier eta Ana, han ibiltze geha lanen, eta bai. Eta bendikan bezarka handi bat, eta? Hori da. Eta baita ere, nola ba, frontoi jatetxekoe. Bai, Josu, Javi, Ana, bai, guztiai, eskuminak. Hori da. Gogoratu Solanan dagoela, Solana lauian, baina baduela alkarrekin, frontoi jatetxeakin eguneroko dotasunean badezue harremana, ez da, harreman estua. Bai. Ikusten ez dakit. Bai, zura badator. Bai. Hori da, bai. Orduan, egin behar dana, da pixka bat labana sartu, ni nola badakit nola da hon. Da hon, klaro.
Pixka bat horrelain beraino, Gero horrela tope. soldatu, eta hemen ja ez du tope etorre, ja moztu Hori da, egiten da. Ikustezu, hori da, ondo, eta ondo, pixka ondo. bat horrela. Bai, gero aiztoare horrez, ez jotzegatik ez da? Bai. Bueno, Ze ondo. daude kortadore batzuk, ezkerrakin bai, bueno, bi eskukin. Claro, eskerra bari mazera, mozten eskerra, duena. claro, Ja, baino dago jendea bi eskukin moztu. Habilidadia duena, bi eskuekin. Bai, claro, gehienetan ezurrekin balin badaukazu, claro, hemen mozteko, batxarra. Hori da. Baina, bueno, ni moldatzen naiz pixka bat. Ustezu, eta ja moztuta teatzen da. Errez, eta horrela. Horrela, ezurra liberatuta gelditzen da, bez? Artista, Bueno, ja nahikoa izango dute, ez? Beste pare bat eta listo. Nola zaitzen dugu egitura, Oain, hombre, zaindu behar da, bestela bai. ondo funtzionatzeko. Hori da. Garrantzitsuena dira, ni beti Hori da. esaten dut, Bestela gu hemen itzein deitzen da bea guri grabatu gabe, ezta? Hombre, Hori da. Zati honekin, ja, bukatu. Gero Hori da. bestela moztuko dugu hori da. Bai. Zeitxura honeko urdai azpikoa. Bai. Bueno, Pili, oain prestatuko ditugu pixka bat, ogia eta tomatea Hori da, bai. jateko. Mhm. Bueno, aurrena igual tomatea egingo dugu. Atertxo gana dizu? Vale. Igual kunkito bat. Ez dago? Ah, bai. Moztu, txikin. Handizia txikila. Ba, txikia. Txikilekin nahiko. Oain goatu naiz ez ditutela pintzak ekarri. Ah, hori da. Nik ez ditut Ebakitzen da, erabiltzen, hori, Normalen bai. nik ez ditut erabiltzen. Ba, da ikusi ben- izan dut, kutsiluekin ebaki zatila eta bestiakin eskuekin azaparrakin hartu berrian, Bai. pintzakin. Hori da. Beti ni ez ditut erabiltzen, zeatikan, bueno, Bai, nik pentsatzen hori izango dela, jende aurren egiten da lan badalako, Ja. eta bueno, gauza horiek... Bueno, ni jende aurren egiten dut lana, Bai. baina normalean ez dut erabiltzen, zeatikan, beti esku Bai, igual, garbi. eskontza elegante hori bari. Bai, igual. Ikusi izan dut, ez? Bai, ja ohituta nago behatzakin, Bai, eta nik beti esaten den nire pintzak hauek dira. hori da. Naturalak, bilatzak. Hombre, azkenean sukaldean eta horrela ibiltze gea. Hori da, bai. Al fin, a ver, tomate pixka bat. Eta pintxuak gehiena saltzen den, askotan ez zaila izaten da, segundan desberdinak izaten dielako eta bezeruak ere bai. Ja. Baina urdai espikoa beti... Ondo Naiz eta saltzen. 10-12 aukera den, urdai espikoa gehiena Bai. saltzen dena izango da. Bai, urdaia, bai, gaina, bueno, solanan azkenen gure produktu izartua da, orduan. Eta aurrean daukate eta elkar... Hori da, a eta ber, aurrean ikusi ezkeo, bai. badakizu, pixka jarri zazurra, zidor dira ba ere, eta, ezta? Bai. Hori da. Bai. Bueno, nahi baldin badegu... Bai, kasu honetan zati txikiak egin dituzu, eta beste Bai. batzutan izaten da, hola, erdika batekin, Bai. zera, ogi gainean horrela, Bai, pixka, pantomaka bezala... hori da, bai, arraskatu zaten Ni normalen horrela jartzen dut, jartzen duzu. Bai. Bai. Gozatzen duzu olio pixkatekin. Bueno, geroan solanan dauzkagu olio desberdinak, mota desberdinetakoak, eta ateratzen dugu botella txikia eta beraiek Bai. nahi duena jartzen dugu. Mhm. Hau hemen, Hoxe. eta oain ja, azkenengo, Ogi zatia, ezta? bai, oain ja ogia zatitu. Normalen tostatu iten dugu, tostadora baten, Bai. Pixka teldu, ezta? bai.
ogia, tolosakoa, ez da? Bai. Tolosatik dator ogia. Bai. Eta orain ja, olioa. Eta galdera txiki bat. Bai. Inauteritan lanian ze mozorrotuta o mozorrotu gabe? Morrozitu gabe. Mozorrotu gabe, bai. Azkenen gero peluka edo zerbait jartzen badezu. Zerbait jarri, bai, kolore pixat eman, ez da? Bai, azkenengo egunen ja jartzen naiz, asko, bai. No. Orduan, hau izango zen, Bai. Platera. Urte espikoai lagunduko diena. Ogilea eta olioa eta hemen tomate pixkat, ez da? Hori da, gure xefaren azkin ukituak ezan, eta danakin batea pintxo bat egingo dut. Urdai espikoa xerratu, tomatea lauki txikitan egin, eta olioa gehitu. Ogizatiak olioaz posatu. Bai, Sonia, zuk prestatuko diezu? El montaito, esaten bezala pintxua. Bai. A ber, pusketa bat. Aurrera tomatea. Hau jak tomatea izan dago ezten dut, ezta? Bai. Hori da, bai. Ikasi dituzu, Ikasi ditut, bai. Jo, ez dakit biako goratuko nahi zeno ez, baina aste honetan, asko, tomate buruz asko. Listo. Horla xen. Kutxillo eta tenedore gabe. Bai. Hori da, barroa, Hau izan da, nahi baldin bazu ebai batzutan baratzurikin jartzen du pixkaban jendeaman nahi balin badu. Zorria, zesati dut orde espikoena, eta ego beste guztia, bakizu lantan nintzako, baina hau azken nuen ezat. Ze sabore dakan urde espikoak, Bai. Gero baita ere hemen gainen ora ondan temperaturarea da, mokua, ez? Esos gaiotik anatea eta horrek asko nahi du esan urde espiko batekin. Bai. Gogoratu guztioi, iradokizunak gustora asko hartzen ditugula, txorienea bildua itb.eus, eta badakizue, esan, gauza honak, zorionak, detalle bat beste konpontzeko moko barin badare jarri, eta zuk esan zezun zure telefonua baitaren. Solana lauen telefonoa 943-01-7636. Hori da, eta txorieneko atarian, nahi duzuenean, nahieran, EITB-en sartu, eta ikusi garkuak, atzokuak, eta erainunguak, eta guztiak. Bagatoz bigarrengo platerakin.